Alu! Zer modu zaudeten nire bihotzeko fansak ondo gozaldu duzue? Gogoratu egunero 3 pieza fruta jan behar direla. Eta libratzeko problema balin badazkazue all brand zerealak. A mi, me funciona. Bueno, gaur dekalogo batekin dator. Azkenagian asko hitz egiten ari da garai berriak direla, eta patatin eta patan. Baina inork ez du inoiz ondo esplikatu zergatik diren garai berriak. Inork ez du garbi aderazi lehengo garaietatik oraingoetara gertatu diren sakon-sakoneko aldaketak. Adi, gaur erakutsiko baitizkizuet zeintzu diren ezker abertzalea aldatu dela erakusten duten 10 frogak. Has gaitezen, lehenengo aldaketa, protestatzeko modua. Bueno, asko hitz egin da gai honi buruz, baina dekalogo hasteko oso ondo dago. Ezker abertzaleko militanteak ez du lehen bezala protestatzen. Lehen kontzentrak egiten ziren. Eta orain berriz, Lipdapak! Lipdapak! Frena! Frena! Bigarren aldaketa, kultur zaletasunak. Hau da ziur aski aldaketarik handiena. Lehen militanteekin topatzeko barrikadaren kontzertu batetara joan behar zinen. Eta orain, aldariren gana. Nik besoa eman zuk esku hartu. Ala ere. Hirugarren aldaketa, elkartasun egunak. Naiz eta militanteen gusto musikala aldatu, programazioan ere handikan garai bateko inertziak daude. Baina dena den ez da lehenengo berdina. Lehen, elkartasun egunetan sutagarreko tximaluzek jotzen zuten. Eta orain, elkartasun egunetan sutagarreko burusoiek! Laugarren aldaketa, eskizofrenia. Bai, ezker abertzaleko militanteak beti edukidu puntu eskizofreniko bat. Jazta, onartu, horrela da. Baina eskizofrenia horrek ere aldaketa bat izan du. Lehen, pozik egon arren, serio plantak egin behar ziren. Apa! Eta orain berriz triste egon arren, irribarre bat eduki behar du militante eredugarri ezan nahi duenak. Epaiketa daukago, baina ez da pasatzen ere. Bosgarren aldaketa, erreferente intelektualak. Ezker abertzaleko liburutegia aldatu egin da. Orain ez ditu lehen irakurtzen zituen autore berdinak irakurtzen. Lehen Marx irakurtzen zuenak, orain Davis irakurtzen du. Eta are gehiago, lehen Sarri irakurtzen zuenak, orain Sarri Ugarte irakurtzen du. Seigarren aldaketa, manifa amaierak. Garai berrien itzala toki guztietara zabaldu da. Eta baita manifetara ere. Hobeto esan da, manifen amaierako ekitaldira. Lehen amaieran ezker ukabila ondo altxata, ozen abesten zan. Eusko gudaria gera, Euskadi askatzeko. Bueno, orain jarraitzen da beste eusko gudaria. Baina besoak poltsikotan sartuta eta umei sehaska kantu bat kantatzen zaien baino volumen bajuagoan. Eusko gudaria gera, Euskadi askatzeko. Gerturi daukagoela, bere alde zemateko. Eta beste gauza bat, manifa amaiera batzutan ere asmatu behar da zenbat abesti abestu behar dian, zenbatzutan ez da eusko gudaria bakarrik. Zutik emakumea, internazionala, batzutan txuleta banatzen egon bargea. Txuletak esaminetan ikastolan egiten zian, baina orain ez zintzuak hor txuleta banatzen, internazionala. Nora daki letra hori, nora daki, zudakizu. Eta amaiera, indazua ibiristea, zer da hori? Zazpigarren aldaketa, aurkezpenak. Deno dakigu ezker abertzaleak prentsaurreko bat deitzen duenean, herri guztiari deitzen diola mailaren atzean jartzeko. Askotan, kazetaria baino jende gehiago goten da mailaren atzegaldean. Hau, beti izan da horrela eta beti izango da horrela. Jasta. Baina aurkezpenak ere asko aldatu dira azken garai hauetan. Lehen mailetan adin ertaineko gizon emakume txuria bakarrik azaltzen ziren. Eta gaur, ume batzuk, aiona monapare bat, xuberotar bat eta beltzen bat agertu behar da benetako aurkezpena dela ikusteko. 8. aldaketa, musika elektronikoa. Euskal Herrian musika elektronikoa eduki duen bilakaerarekin test bat egitetik. Eta ezker abertzaleko militanten aldetik oso harrera desberdinak eduki. Lehen, musika elektronikoa, hori hori mierda da. Eta horren berriz festa guztietan lastipartik jotzen du. Lastipartik. Za San Juan honak. 9. aldaketa, harremanak. Ezker abertzalekoen arteko harremanak ez dira lehen bezalakoak. Lehen harreman esklusibo monogamoak edukitzen ziren. Eta orain, harreman askea ez balin badaukazu, ojo, kuidau! Eta 10. aldaketa, presoen alde. Gai hau oso garrantzitsua da, Lehen, bertso afariak egiten ziren presoen alde dirua lortzeko.
Eta orain, presoan alde dirua lortzeko, bertso afariak egiten dira. Gaurkoz besterik ez fans bihotzekoa.